Kaixo, La Loca de la Casako Oiana naiz, eta gaur gabon apaingarri hauek kakorratzez egiten ikasiko dugu. 5 proiektu txiki dira eta errezenarekin hasiko gara, zailenarekin amaitzeko. Gabonetako apaingarri hauek egiteko etxean dituzun sobranteak edo erabili ditzakezu, brilli-brillia baldin badaukate askoz ere hobeto. Nik Casasoletxeko mako kotoia erabiliko dut kolore guzti hauetan, eta hauek lantzeko etxeak gomendatzen duen kakorratz tamaina baino apur bat txikiagoa erabiliko dut, korapiloak estu gelditu daitezen. Goraizeak eta artile jostorratza. Has gaitezen. Borobiltxoa egiten hasteko, eraztun magikoa egingo dugu. Kakorratzez ezer ez badakizu, gogorazazu kakorratz lanean hasteko online kurtsoa doainik daukazula nire newsletterari suskribatuz. Hemen behian informazio kaxean azaltzen dizut nola egin. Korapilo magikoa egin ondoren, 1, 2, 3 katetxo egingo ditugu airean. Hau izango da gure lehenengo puntu altua, eta ondoren 11 puntu altu gehiago egingo ditugu. 11 prest ditugunean, aske dagoen aritik tira egingo dut, eta ondoren hasierako 3. katetxoan sartuko dugu kakorratza eta puntu irristatua egin. Ondo tiratuko dugu mekoaritik eta prest gure lehenengo buelta. Orain, 1, 2 eta 3 katetxo egingo ditugu airean, ari hartu eta puntu berean, kakorratza hemen barrutik pasako dugu, puntua kakorratzaren aurretik gelditu dadin, eta hemen beste puntu altu bat egingo dugu. Berriro ere, hurrengoan puntu altu arrunta egingo dugu. Berriro ari hartu eta puntu horren atzetik pasako dugu kakorratza, puntua kakorratzaren aurretik dagoela, ari hartuko dugu eta hemen beste puntu altu bat. Horrela, puntu altu arrunta, eta horrela. Kakorratza horrela ikusi behar dugu. Hemendik beste puntu altu bat. Eta horrela, jarraituko dugu, buelta amaitu arte. 24 puntu altu izan beharko ditugu amaieran. Listo, amaitu dugu lehenengo 2. buelta hau. Azkenekoa puntu erliebean izango da, berriro ere hasierako 3. katetxoan sartuko dugu kakorratza, puntu irristatu egin, eta hasi dugu lehenengo buelta hau. Bukatu dugu 2. buelta hau. Hurrengorako berriro ere 1, 2, 3 katetxo egingo ditugu, eta orain, borobilean lantzen dugun seriea jarraituko dugu, baina beti handitzeak puntu erliebekoen dagoen puntua dagoen lekuan egingo ditugu. Beraz, 3 katetxo hauek lehenengo puntua izango dute, eta orain, justo erliebean dagoen puntu honetan, puntu altu bat egingo dugu modu arruntean, eta puntu berean berriro ere horrela egingo dugu, beste puntu hau. Bai? Orain, berriro ere, puntu arruntean, beste puntu arrunta erliebean dagoen puntuan, eta puntu berean berriro erliebean dagoen puntua. Bai? Eta horrela,
marrazkia jarraitzen dugu. Puntu arrunta, eta orain horrela. Eta horrela jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Orain azkeneko puntuak falta zaizkit. Hemen puntu altu arrunta, eta azkenekoa erliebean. Hortxe, orain, berriro ere 3. katetxoan kakorratza sartuko dut, eta irristatu, eta begira. Formatzen ari da gure borobila. Nik oneraino nahikoa daukat, baina hemendik aurrera haunditu nahi baduzu, gauza bera egingo dugu. Puntu arrunt, bakoitzean puntu arrunta egingo dugu, eta erliebean dauden puntuetan gehiketa edo handitzea. Ikusiko dugu nola, begira. 1, 2 eta 3 katetxoak hasteko, hurrengo puntu altuan, eta gogoratu, erliebea dagoen puntua iristen denean, puntu arrunta egingo dugu, eta ondoren puntu berean, erliebean. Eta serie hau jarraituko dugu, nahi dugun tamaina lortu arte. Nik honekin nahikoa daukat, beraz, orain ertzeko puntua egingo dut. Eta nik kasu honetan karramarro puntua aukeratu dut, oso polita gelditzen bai da. Orduan, hemendik kate bat egingo dut airean, eta karramarro puntua ez baduzu ezagutzen, karramarro izena du atzeraka egiten dugulako. Puntu baxu arruntak izango dira, baina aurrera egin beharrean atzera egingo ditugu. Horrela, hurrengo puntuan kakorratza sartuko dugu, ari hartu eta bi eraztuntxoak bildu egingo ditugu. Berriro ere, atzeraka, ari hartu eta bi eraztuntxoak bildu. Atzeraka, ari hartu eta bi eraztuntxoak bildu. Eta horrela, begira, zein, pare bat gehiago egingo ditut. Begira ze polita gelditzen denik oso gustoko dut puntu hau, oso erresa delako eta emaitza fina eta oso polita duelako. Beraz, horrela jarraituko dugu, karramarro puntu hauek eginez, hau da, atzeraka egindako puntu baxu hauek eginez, bueltaren amaierara arte. Begira, azkeneko puntua falta zait, hemen egingo dut azkeneko karramarro puntua, hemen lehenengoan puntu irristatua, eta prest dut nire borobiltxoa. Orain, katetxo batzuk egingo izkiot airean, zuk nahi duzun luzera arte, eta berriro ere hasierako puntuan puntu irristatua egingo dut, eta horrela, zuhaitzean heltzeko borobiltxo hau egingo diogu. Ondoren beste katetxo bat airean, aria moztu, tira, eta prest dugu gure borobiltxoa. Aria galdu behar ditugu, eta listo. Begira zein erresa den borobiltxo hauek egitea eta zein politak geratzen diren. Orain izartxoarekin jarraituko dugu. Berriro ere korapilo magikoarekin hasiko gara. Hemen 3 katetxo egingo ditugu airean, hasteko 1, 2 eta 3. Eta orain, eraztunean, puntu altuen 5 hirukote egingo ditugu. 3 katetxo hauek puntu altu baten lekua egiten dute, beraz orain 2. eta 3. Hau izango litzateke 3 puntu altuen taldetxo bat. Katetxo bat egingo dugu airean, eta berriro ere 3 puntu altu. Katetxo bat airean, eta berriro
bat, bi, eta hiru. Katetxo bat airean, eta berriro bat, bi, eta hiru, katetxo bat airean, orain, lau hirukote ditut, azkenekoa falta zait. Tira ingoet pixkat, ze aria motza gelditu zait. Eta orain, azkeneko hirukotea. Bat, bi, eta hiru. Azkeneko katetxo airean, orain bai, aritik tira egingo dugu. Eta hasierako hiru katetxoetatik goikoenean edo hirugarrenean sartuko dut kakorratza, puntu irristatu egin eta egin dugu gure lehenengo buelta. Hemendik, ikusten duzun bezala, hemen dago tartetxoa, tartetxo horretara joango gara. Hiru katetxo egingo ditut, bat, bi, hiru, eta puntu ertaina egingo dut. Orain, katetxo bat airean, eta hurrengo tartetxoan, hurrengo tartetxo honetan, kakorratza sartuko dut, eta puntu ertaina egingo dut. Ondoren, leku berean, puntu altua. Hurrengoan, puntu altu luzatua, hau da. Lehenengo eraztuntxoa pasako dut, ondoren bi, eta ondoren bi. Orain, pikot puntu bat egingo dugu. Bat, bi, hiru katetxo airean, eta hemen dauden bi aritxoetan, begira, non sartu ditudan, bi aritxo hauetan, puntu irristatua egingo dut. Eta orain, ispilu moduan, leku berean, puntu altu luzatua egingo dut, puntu altu arrunta, eta puntu ertaina. Katetxo bat airean, eta egin dugu dagoeneko gure lehenengo puntatxoa. Hurrengo tartetxora joango gara, eta gauza bera egingo dugu. Katetxo bat airean, eta orain, gogoratzen baduzu hasieran, tarte honetako bakarrik, hiru katetxoak puntu altua izango litzateke, eta ertaina egin ditugu. Beraz, orain, puntu ertaina egingo dugu, puntu altua, puntu altu luzatua, orain, pikot, bat, bi, hiru, pikot puntutxo hau, puntu altu luzatua, eta orain, hasierako hiru katetxoetatik goikoena, sartuko dugu kakorratza, puntu irristatua, eta begira, formatu da gure izartxoa. Orain, puntu irristatuen bitartez, hurrengo tartean kokatuko gara, hementxe. Eta hemen, katetxo batzuk egingo ditugu airean, intuitiboki horrela pixka bat luzera ardezan, eta tarte berean, puntu irristatu bat egingo dugu. Katetxo bat airean, aria moztu, tira, eta begira, ariak galtzea besterik ez zaigu falta. Prest daukagu gure izartxoa zuhaitzean jartzeko. Egingo dugun hurrengo izarra, berriro ere
eraztun magikoarekin hasiko dugu, eta kasu honetan, 3 katetxo izan beharrean, 3 katetxo izan beharrean, 4 izango dira. 1, 2, 3 eta 4. Orain, puntu altu bat egingo dugu. Katetxo bat airean. Puntu altu bat. Katetxo bat airean. Puntu altu bat. Katetxo bat airean. Puntu altu bat. Katetxo bat airean. Eta horrela, 12 puntu altu eta 12 katetxo izango ditugu gure buelta amaitzeko. Gogora ezazu, hasierako 4 katetxoak lehenengo puntu altuaren lekua eta lehenengo katetxoaren lekua hartzen dutela. Bai, horrela, 12 dira, orain sokatik ondo egingo dut tiro. Horrelaxe, eta hasierako 4 katetxoetatik 3. sartuko dugu kakorratza. Bai? Ez 4. baizik eta 3. Hau ez da, hau da. Horrelaxe. Bai? Ze tartetxo hori prest eduki behar dugu. Egin dugu puntu irristatua eta prest dugu gure lehenengo buelta. Orain, hurrengo tartetxoan jarriko gara puntu irristatu baten bidez eta hemendik hasiko gara. 1, 2, 3 katetxo eginez airean eta hurrengo tartean puntu irristatu batekin jarriko gara. Orain 6 katetxo, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta hurrengo tartean puntu irristatuarekin kokatuko naiz. Hurrengoan 3, 1, 2 eta 3. Eta hurrengo tartetxoan kokatuko naiz. 6, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta berriro hurrengo tartetxoan kokatuko naiz. Puntu irristatu baten bidez. Orain 3, 1, 2 eta 3. Hurrengo tartetxoan horrelaxe. Orain 6, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta hurrengo tartetxoan puntu irristatu batekin. 1, 2, 3. Horrelaxe. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Bat, bi, 3, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Hemen puntu irristatuarekin kokatuko naiz. Eta, begira, azken biak falta zaizkit. 1, 2, 3. Hemen kokatuko naiz. Eta orain, 6 egin beharrean, begira nola egingo dudan. 1, 2, 3 eta arkoaren erdian kokatu ahal izateko, hemen hasierako katetxoan puntu altu bat egingo dut. Eta orain arkoaren erdian kokatuko naiz. Orain hemen 1, 2, 3 puntu katetxo egingo ditut. Hemen leku berean puntu ertaina eta hemen 3 katetxoen arkotxo horretan puntu
baxua egingo dut. Orain, 6 katetxoen hurrengo arkotxoan, sartuko naiz, puntu ertainarekin. Ondoren, puntu altua egingo dut, eta puntu altu honetan, 2 katetxo dituen pikot puntua egingo dut. Lehen egin dugun bezala, baina 3 izan beharrean 2 katetxo. Hemengo arietan sartuko dut, puntu irristatua, eta orain, puntu hirukoitza, hau da, 2 aldiz hartuko dut hemen aria, hemen zulotik pasa, berriro ere 4 eraztuntxo ditut, eta orain binaka bilduko ditut, 1, 2 eta 3. Orain, hemen nagoenean 1, 2, 3 katetxo egingo ditut airean, 3 katetxo duen pikot puntua egiteko. Berriro ere beste puntu hirukoitza, 4 eraztun ditut, 1, 2, 3, orain 2 katetxo duen pikot puntua egingo dut, horrela, eta orain puntu altua eta puntu ertaina. Eta orain, hurrengo 3 katetxoen arkotxoan, puntu baxu bat, egingo dut, eta formatu dugu gure lehenengo puntatxoa. Berriro ere, ari hartu, puntu ertaina, puntu altua, egingo dut, orain 2 katetxoen pikot puntua, 1 eta 2, hemendik pasa puntu irristatuarekin, orain puntu hirukoitza edo puntu altu bikoitza ere, deitzen da, horrela, orain 3 katetxo duen pikot puntua, horrela, orain berriro ere beste puntu hirukoitza, orain 2 katetxo duen pikot puntua, puntu altua, eta puntu ertaina. Orain puntu baxu bat egingo dugu, 3 katetxoen hurrengo arkotxo horretan. Eta hortxe gure bigarren punta. Eta horrela errepikatuko dugu punta guztiekin. Orain, azkeneko punta falta zait, gogoratzen baduzu puntaren zatitxo bat egina dago hasieran, beraz orain puntu ertaina egingo dut, puntu altua, bi katetxo duen pikot puntua, puntu hirukoitza, hiru katetxo duen pikot puntua, berriro ere puntu hirukoitza, 2 katetxo duen pikot puntua, eta orain, hasierako 3. katetxoarekin elkartuko naiz puntu irristatu batekin. Eta, begira, formatu dira 5, 6 puntatxo hauek. Orain, puntu irristatuarekin hurrengo puntuan kokatuko naiz, eta hemen beti bezala, katetxo batzuk egingo ditut, airean, gutxi gora bera, zuhaitzean ondo heltzeko, heldu dadin, berriro ere puntu irristatua hasierako puntuan, hau eskapatu egin zait. Horrelaxe, katetxo bat airean, tira egin, aria moztu, tira egin, eta orain
hori, aritxoak galdu, eta, egira, prest dugu gure izartxoa. Az gaitezen orain, zuhaitzarekin. Nik horretarako ari berde hau hartu dut, berriro ere eraztun magikoa ingo dugu. Eta hemen, 3 katetxo ingo ditugu airean. Orain, hemen eraztunaren barruan, 6 puntu altu gehiago egingo ditugu. Hau da, 7 puntu altu eduki beharko ditugu amaitzean. Aurreneko 3 katetxoek lehenengo puntu altua egiten baitute. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta azkena 7. Orain, ari motz honetatik tira egingo dugu, baina ez dugu elkartuko, bai? Horrela utziko dugu. Orain, 3 katetxo egingo ditugu, lanari buelta eman, eta puntu altu bat egingo dut aurreneko puntu altuan. Horrela, handitze bat egingo dugu izkina bakoitzean. Orain, hurrengo puntuan, begira, aurretik hartuko dugu puntu altua, hau da, erliebean egingo dugu puntua, aurretik hartuta. Hurrengoa, puntu altu arrunta, eta orain, erdiko puntua, hau da, 7 horietatik 4. puntuan gaude. Hemen, 5 puntu egingo ditugu, lehenengoa erliebean hartuko dugu, adi egon, ze hau, lanetik alderdi zaiena da. Egin dugu hemen puntu erliebean, eta orain, puntu berean, baina modu arruntean, 3 puntu gehiago egingo dizkiegu. 1, 2, eta 3. Eta orain, azkeneko puntu hau, 5. berriro ere erliebean egingo dugu. Horrela. Hau, oso komplikatua iruditzen bazaizu, egin dezakezu puntu altu arruntekin, bai? Orduan, 5 puntu altu besterik ez zenuke egin behar puntu horretan. Orain, hurrengoa tokatzen zaigu modu arruntean. Hurrengoa erliebean. Eta orain, izkineko puntuan, hau da, hasierako 3 katetxo hauetan, 3. Hementxe dago, hortxe, 2 puntu altu egingo ditut. Hau da, izkineko handitzea. 1, eta 2. Eta horrela, bai? Orain, lanari 3 katetxo egingo ditut, airean, lanari buelta eman, eta berriro ere handitze hori egingo dugu. Izkineko handitze hori, beraz, 3 katetxo hauek puntu altu bat izango lirateke, eta beste puntu altu bat ertz honetan. Orain, erliebean egingo dugu ere txandatuz, baina gogoratu lanaren aurreko partea orain atzetik ari gara lanean. Beraz, erliebean egingo dugun puntua horrela egingo dugu. Atzetik hartuta. Berriro ere, hau oso zaila iruditzen bazaizu, puntu altu arruntak eginez ere oso polita gelituko zaizu. Honek, egiten duen gauza bakarra da lanari testura eman. Hurrengoa puntu altu normala, hurrengoa puntu altua erliebean.
bai, horrela. Atzetik hartuta, horrela. Hurrengoa arrunta tokatzen zaigu. Hurrengoa erliebean. Orain, erdiko puntuan, ez zaigu tokatzen erliebea, beraz, 5 puntu egingo ditugu, modu arruntean. 1, 2, 3, 4, eta 5. Eta orain ispilu moduan jarraituko dugu. Aurreko honetan erliebean tokatzen zaigu. Hurrengoa normalean edo arruntean. Hurrengoa erliebean. Hurrengoa modu arruntean. Hurrengoa erliebean. Eta orain berriro ere izkineko handitze hori egingo dugu 2 katetxo eginez izkina honetan. Orain, berriro ere 1, 2, eta 3, lanari buelta emango diogu, orain aurreko partean ari gara, hau da aurreko partea, ikusi nola erliebean dauden puntu hauek txandatuz, puntu alpinoa edo horrela deitzen diote, eta testura asko ematen dio lanari, bai? Horregatik egiten dut horrela. Orduan, prest ditugu 3 katetxo hauek, ari hartu eta berriro ere handitze bat egingo dugu ertzean. Hurrengoan erliebea tokatzen zaigu, orain aurretik, eta horrela txandatuz, hemen puntu lisoa, hemen erliebean, hemen puntu lisoa, eta hemen erliebean. Eta horrela jarraituko dugu. Goiko ertzera iritsi arte. Orain, erdiko puntara iritsi gera, erliebea tokatzen zaigu, beraz, erliebea egingo dut, baina hemen 5 puntu tokatzen zaizkigu, beraz, orain modu arruntean, atzetik hartuta, 3 puntu altu egingo ditut, puntu berean, eta orain, ari hartu eta berriro puntu berean aurretik hartutako erliebea egingo dugu. Eta horrela egin ditugu 5 puntuak. Hurrengoan puntu arrunta tokatzen zaigu, hurrengoa erliebean, hurrengoa arrunta, hurrengoa erliebean, hurrengoa arrunta, hurrengoa erliebean, hurrengoa arrunta, hurrengoa erliebean, eta orain beste izkinara iritsi gera, hemengo 3. katetxoan 2 puntu altu egingo ditut.
eta begira nola formatzen den zuhaitzaren oinarria. Beste buelta bat egingo dugu hemen, 1, 2, eta 3 katetxo, dinamika bera jarraituz, handitzea izkinan. Orain, atzeko partetik ari gara lanean, beraz, erliebea atzetik egiten dugu. Hurrengoa puntu altu arrunta. Ari hartu, atzeko partetik pasa, horrela, eta hementxe puntu altua. Horrela jarraituz. Eta orain izkinera iristen garenean, hemen daukagu. Hemen erliebean, hau da, hurrengoa da puntako puntua, eta bertan 5 puntu altu egingo ditugu erlieberik gabe. 1, 2, 3, 4, eta 5. Orain, berriro ere erliebea tokatzen zaigu. Hurrengoa ispilu moduan. Hori da. Aurretik erliebea duen puntuan puntua arrunta, eta aurretik puntua arrunta dagoen lekuan puntua erliebean. Hori izango litzateke puntu honen logika. Atzetik gabiltzanean, atzetik hartuko dugu puntua, eta aurretik gaudenean, aurretik. Listo. Egin dut ertzeko handitzea, orain katetxo bat airean, aria moztuko dut. Formatu da gure lehenengo pinuaren oinarria, eta orain aria galduko ditut eta jarraituko dugu. Eta orain, hemendik abiatuz, ezkerretik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Puntuan markadore bat jarriko dugu. Ez badaukazu markadorerik, beste koloreko aritxo bat, edo nahi duzuna. Eta orain, beste aldetik ere kontatuko ditugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eta hemen, justo puntu horretan, kakorratza sartuko dugu, ari berri hartu, horrela, 1, 2, 3 katetxo airean, eta puntu altu bat egingo dugu puntu horretan. Horrela. Eta orain, hurrengo puntuan, hau izango litzateke ertzeko handitze hori, beste hemen egin duguna, eta orain, hurrengo puntuan erliebea tokatzen zaigu, beraz, erliebea landuko dugu. Hau da,
aurretik erabiltzen ari ginen dinamika berbera jarraituko dugu. Orain puntu altu arrunta, orain erliebean puntua, orain puntu arrunta, orain erliebean, orain arrunta, eta puntan gauza bera egingo dugu, aurretik egin dugun moduan. Hau izango litzateke puntako puntua, puntu bat erliebean, ondoren hiru egingo ditugu modu arruntean, eta orain bosgarrena berriro ere erliebean horrela. V moduko bat sortzen delarik. Bai, hurrengoa arrunta, hurrengoa erliebean, hurrengoa arrunta, hurrengoa erliebean, hurrengoa arrunta, hurrengoa erliebean, eta orain hurrengo puntua markadorean dagoena da. Eta horretan, bi puntu altu egingo ditut ertzeko handitze moduan. Eta hementxe, amaitzen da lerro hau. Bi puntu altu hauekin. Orain markadoreak kenduko dut. Eta hemendik bat, bi, hiru katetxo altxako ditut, buelta eman. Beste puntu altu bat ertzean, berriro ere handitze hori egiteko. Hurrengo puntua orain gogoratu atzetik ari garela, beraz, hurrengo puntua erliebean atzetik hartuta egingo dugu. Hurrengo puntua, arrunta, eta berriro logika berdinarekin jarraituko dugu. Katetxo bat egingo dugu airean. Aria moztu, tiro egin, eta begira, egin dugu pinuaren gorputza. Eta orain, txanoa besterik ez zaigu gelditzen. Ariak galduko ditut eta jarraituko dugu. Bueno, galdu ditut ariak eta berriro prozesu berdina jarraituko dugu. Hemendik hasita, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Bederatzigarren puntuan, markadorea jarriko dut. Hemen ere berriro bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzigarren puntuan. Hemen galdu dudan aria eskapatu egin zait. Egia esan mako ari hau ez da bat ere erresa galtzeko. Aria berria hartuko dugu. Hemen hasi. Aurretik egin dugun gauza bera, 3 katetxo egingo ditugu airean. Beste puntu altu bat puntu berean. Orain, puntua erliebean. Urrungo puntua arrunta. Puntua erliebean. Puntua arrunta. Puntua. Hau da, puntako puntua, beraz, erliebea, orain
atzetik horrela ondo harrapatuta 3 puntu altu, bat, hauek arruntak, eta orain 5. puntuan, berriro ere erliebean hartzen dugu puntako puntu hau. Orain, puntu alto arrunta, puntua erliebean, puntu alto arrunta, puntu altua erliebean, eta orain iritsi gera markadorea dagoen lekura, eta hementxe ertzeko 2 puntu altuak egingo ditut. Eta orain katetxo bat airean, tira, eta markadoreak kenduko dut, eta zuhaitzaren tontorra ere prest daukagu. Orain, hemendik aurrera zure aukeran. Jarri dezakegu hemen puntu baxuen bitartez elurre edo aritxuriarekin elurkapa bat dirudien lerroa, edo agian guztia bildu, agian enbortxo bat egin dezakegu, makiltxo bat jarri, hori ja, zure irudimenaren arabera. Ariak galduko ditut, eta nik kasu honetan elurkapa hori jarriko diot. Aria 3. katetxoan sartuko dut kakorratza, hartuko dut aria, ari txuri hau, katetxo bat airean egingo dut, tira egingo dut sokatik, eta orain puntu baxuak egingo ditut pinuaren puntu altuen gainean. Puntu baxuak, eta orain puntako puntuan, puntu ertaina egingo dut, orain pikot puntutxo bat, 3 katetxoekin, beste puntu ertaina egingo dut puntu berean, hau da puntako puntu honetan, eta orain berriro ere puntu baxuak egingo ditut tontorreko beste ertzera iritsi arte. Horrelaxe. Hemen katetxo bat airean, aria moztu, eta begira ze polita gelditu den gure tontorra. Bai? Elurraren modukoa. Orain, ari hauek galdu egingo ditugu, eta hemen puntatik aritxo bat pasako dugu pinua zintzilikatzeko. Hasiko gara azkeneko izarrarekin, kasu honetan korapilo mugikorrarekin hasiko gara, eta hemendik 7 katetxo altxako ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Lehenengo katetxoan sartuko dugu kakorratza, irristatu, eta prest dugu gure eraztuntxoa. Hemendik hasita, 1, 2, 3 katetxo altxako ditugu, 2 puntu altu, 3 katetxo hauekin gehituta 3 puntu altu izango lirateke, eta orain 3 katetxo, 1, 2 eta 3. Eta berriro ere 3 puntu altu. 1, 2 eta 3. Berriro ere 1,
bi, hiru katetxo, eta beste hiru puntu altuen multzo bat. 6 multzo izango dira buelta amaitzean. Eta 6 tartetxo hiru katetxoekin. Berriro ere bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru, lau, orain bi multzo gehiago gelditzen zaizkigu. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, eta orain azkenekoa. Bat, bi, hiru, hiru katetxo airean, bat, bi, hiru, horrela, puntu irristatua, hirugarren katetxoan, eta egin dugu gure lehenengo buelta. Orain, puntu irristatu baten bidez, tartetxo honetan sartuko gara, horrela, eta hemendik bat, bi eta hiru katetxo altxako ditugu, eta hurrengo tartera joango gara. Hurrengo tartean, bat, bi, hiru katetxo egingo ditugu, bat, bi, hiru, lau, bost katetxo, hau da, hiru puntu altu, bost katetxo, eta orain berriro ere, beste hiru puntu altu egingo ditugu tarte berean. Bai, horrelako puntatxoa eginez. Bi hirukote, bost katetxoekin banaturik. Eta hemen, banaketa egin gabe, zuzenean hurrengo tartera joango gara, hiru puntu altuak egitera. Bost katetxo, bat. Berriro ere, hiru puntu altu, leku berean. Bai, eta horrela prozesu berdina jarraituko dugu 6 tartetxoetan. Bai, guztira 6 tartetxo izango dira. Begira hemen, azkeneko puntatxoan nago, egin dut nire lehenengo hirukotea, 5 katetxoak, eta orain, 2 puntu altu egingo ditut, gogoratzen baduzu, bueltaren hasieran, 3 katetxo hauek egin ditut, eta hauek puntu altu baten lekua hartzen dute, beraz, 3 katetxo hauetatik, goikoenean sartuko dut kakorratza, puntu irristatua egin, eta listo, egin ditut nire lehenengo 2 bueltak, eta hemen markatzen dira gure 6 puntak, 6 punta horietan jarraituko dugu hurrengo buelta. Hurrengo lerro honetan, hemendik abiatuko gara, eta buelta honetan hurrengo gauza egingo dugu. Berriro ere, puntu altuen hirukote bat egingo dut. Bi, hiru. Orain, 3 katetxo, bat, aria nahastu egiten da, bat, bi eta 3 katetxo, berriro beste 3 puntu altu, bat, bi eta 3, orain 5 katetxo, bat, bi, 3, lau, 5, berriro 3 puntu altu,
bat, bi, hiru, berriro hiru katetxo, bat, bi, hiru, eta azkeneko puntu altuen hirukotea. Hau da, lau hirukote izango dira puntu edo izkina bakoitzean, horrela, ikusten duzun bezala, hemen puntu altuen hirukote bat daukagu, hiru katetxo, beste hirukote bat, bost katetxo, hirukote bat, hiru katetxo eta beste hirukote bat. Eta orain, hemen dagoen tartetxoan, kakorratza sartuko dugu puntu baxu bat eginez. Eta hemendik abiatuz, errepikatuko dugu hiru puntuen hirukote hauek, lau hirukote hauek katetxoekin banatuta. Hau da, punta hau errepikatuko dugu 6 aldiz. Amaitu ditut 6 punta horiek, begira ze polita gelditzen den, lore bat dirudi, nik uste gainera horrela ere oso polita da, lore bat egin nahi izanez gero, eta orain, azkeneko hirukotea egin dut, eta azkeneko puntu baxua gelditzen zait buelta hau amaitzeko. Eta orain, hemendik aurrera, azkeneko buelta hasiko dugu. Hemengo hirukotetik lehenengoa salto egingo dugu eta hemen puntu baxuak egingo ditugu. Bat eta bi, eta orain tartera iristen garenean, bat, bi, hiru, lau, eta bost puntu baxu egingo ditugu tartetxo honetan. Orain, hurrengo puntu altua ere saltatuko dugu eta bat eta bi puntu baxu egingo ditugu hurrengo bi puntu altuetan. Eta orain, hemengo tartetxoan puntu ertaina egingo dugu. Horrela, puntu ertainaren ondoren, bat eta bi katetxo. Orain, berriro, katera jungo naiz eta puntu irristatu batekin itxatxiko ditut. Orain, bat, bi, hiru, lau katetxo egingo ditut, bi puntu hirukoitz edo puntu altu bikoitz egingo ditut, bat, bi, hiru, lau katetxo, berriro ere zulora jungo naiz eta hemen puntu irristatua egin, bi katetxo berriro, bat, bi, puntu ertaina, eta hemendik abiatuz, bat eta bi puntu baxu egingo ditut hemen, lehenengo puntu altua salto eginez, orain, hemen, tartetxo honetan berriro ere, bost puntu baxu egingo ditut, ispilu moduan, aurretik egin dugun bezala, hiru, lau, bost, berriro ere, hemen, bat eta bi puntu baxu, eta amaitu dugu gure punta. Begira ze polita geratzen den. Orain, hemendik abiatuz, eten egin gabe, hurrengo bi puntuekin hasiko gara. Bat eta bi. Eta jasiko ginateke hemen, hurrengo bost puntu baxuekin. Eta gauza bera, errepikatuko dugu 6 aldiz, hau da, punta bakoitzean. Listo, bukatu ditut 6 puntak, begira ze polita gelditzen den gure izarra. Orain, hemendik, katetxo, puntu irristatua falta zait, amaitzeko, eta hemendik, besteetan egin dugun bezala, katetxo bat aterako dugu,
izarra zintzilikatzeko. Listo, prest ditugu gabonetako apaingarri guzti hauek, begira bolatxoa hau da tutorialen egin duguna eta honetan buelta bat gehiago jarri diot, ikus dezazun nola gelditzen den. Ondoren izar txikia, hau sinpleena, urrengo hau, pinua edo zuhaitza, erliebe honekin, begira ze polita, gure elur kaparekin, eta azkenik oraintxe amaitu dugun izarra edo elur kopoaren forma ere badu. Gustoko izan duzula espero dut, eta, mila esker horregotegatik, eta egu berri on!